Abia puntua, ez da soilik programa bat. Esperimentu soziala ere bada. Astero, 6 gazte ezberdin izango dira gure protagonistak. Eta saio bakoitzean, ez ezagunak zaizien errealitate ezberdinak bizitzera eramango ditugu. Helburua, errealitate horiei buruz dauzkaten aurreritziak apurtzea. Ez da erraza izango. A ber, zu pertsona bat maitatzen duzu. Segatik, ala bestia. Ai, lotxatzen dozta jarrena gorre. Oso betegarria da. Ba, igual mutil bateaz nahi dau. Toma. Itxaropentsu begiratzen diogu parean dugun erronkari. Gaurko gazteak baitira, biharko gizartea eraikiko dutenak. Eta nor daki, mundu hobe bat sortzeko bidean, abia puntua izan daiteke hau. Bum. Bueno, hau beha da, nire bikote queer platonikue. Baina zer da hori. Ze abaniko ondia dakagun gizartean, eta ze gutxi ikusten dugun. Oikoa jurtu da, gau bat elkarrekin pasa. Ta bai banaiz, zer izan biok batera esnatzean, noiz bihurtu da, maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen itzorietan, noiz bihurtu da, maitasuna tabu. Ongi etorri gazteak. Zemo? Eskerrik asko. No, bueno, Aste honetan, gai indartsu eta boteretsua landu duzue, maitasuna. Bai. Bikoteka jarri zaituztegu gai hau lantzeko, eta nor eta norekin zoazten jakin gabe, pertsona hoien bitartez maitasuna ulertu eta bizitzeko modu ezberdinak ezagutu dituzue. Esango zenukete, esperientzia horiek izan aurretik zenituzten pentsamoldeak aldatu direla? Nei eman zin gehiago, bukau genuen hortan zer pentsa honen bande, ostra. Ba kontu, ez nezkenik maitasunan inguren, oza. Zer jakintasunan nintzen, nire ustez. Bai, super ignorante. Bai. Flipau inun. Ni ikuspuntu bategaz hazen nintzen saioa da beste bategaz amaitzuna ban. Ze ez detu nuan gauzi, oza, nietzako honino, ideia barik nau. Kasuan adibidez, maitasunari buruz nuen definizio hori egonkortu egin da. Hori da. Gehiago lertzen dugu, esan maitasuna, bai. Maite minuta zaudete? Bai, ojalá. Zen motatako harremana da zuena? Nik relazio hetero basiko batekot, oza, nire nobizua da, da relazio itxi bat. Bai, nire bikotea dugu doin, eta superondo, da, hori, eurak deskribidu da benantzekoa. Gero gizada, sentitzen azela supermaitatuta nire lagun konkretu batzuetaz, eta bizon artean nindugu berba, gozela maite minduta, baina diferente. Aize pelita. Eta han, ditzen da maili, eta nau beretaz maite minduta eta beranitaz, baina ez deukogu bikote harremanik. Bani heterosexuala, monogamoa, itzia... Maite minduta zaudetenak, deskribatu dituzuen erlazioak danak monogamikoak dira. Bai. Eta egia da, erlazio monogamikoak direla, gure egungo gizartean gailentzen direnak, ohikoenak. Bai. Baina erlazio monogamiko horietan ere, badira bikote batzuk, epaituta sentitzen direnak. Anistasun funtzionala duten pertsonek osatutako bikoteak. Ai, ba, dio. Maider, Iker, zuek Maialen eta Lander ezagutu zen dituzten? Bai. 24 eta 27 urteko gazteak. Bai. Guazen ikustera haien esperientzia. Ai, bale. Ikusiko ez, bai. Now love is all I got, I can't live. Love is all I got, only love in my life. Love is all. Love is all I got now. Bai, betirako maitasun nien sinisten dut, eta norbait betirako maitatu aldoz du, bai. Love is all I got, love is all I got. Live life with love and trust that love will come down to earth and save us all. Betirako maitasunak sinestea gustatuko litzaidake, gaur egun ez dut uste funtzionatzen duenik, baina, bueno, ni sinisten saiatzen naiz, eta, bueno, gustatuko litzaidika, bai. Bueno, gaurko gaia orduen da maitasuna. Zuzelan? Ni superondo daukat bikotea. Bikotea daukazu? Urte bat erdi da emango, bai. Zuzelan? Ostondo, ni bai, badeuko bikotea. Andertxo. Andertxo eta nien izte musu bat. Bitu patxo bat. Bale, orduen ze. Zeiten dugu hemen. Zegin behar dugu. Osten bigu.
A ber, Vale. kaixo gazteak, nola zabiltzate intuizioz? Ni super ondo. Na superona. A Vale, ber, honako erronka hau botako dizuegu. Zuen ingurua begiratu. vale. Vale, 3 minutu dituzue maite minduta dauden bikoteak aurkitzeko. Bikote bakoitzari bina bonboi eman beharko diozue. Vale. Vale. Zuen helburua denbora agortu baino lehen bonboi guztiak banatzea izango da. Animo eta gora maitasuna. Eta zibi gaia? Ja, ez? Topa biogu ja? Venga, ba, Vale. goia. A ver. Topako, un horroi. Apa, parkatu. Opa. Bikote zarie? Bai? Bai. Emongo zinuen patxo bat? Bai. Bai? Hartu bi. Mira qué suerte. Apa, bikote zaie ez da? Bikote zarete? Ez. Ez. Zeraita da. Ah, vale, vale, markatu. Parkatu. Vale. Ai, que buena. Hola. Be, ahí Aitza está. talaba, Bai. aitza talaba zien. Bakotzan dago bat. Zuentzako. Ai, ba, seguzua. Ai, Mila beste esker. politxa. Venga, ba, minutu bat eta erdi Venga, ba. dugu. Amaituko dugu, bai, venga. Bai, amaituko. Bikote zarie? Zarete bikote? Ez, bikote. Zer zarete lagunak? Lagunak, bai. Bikote bari gabiz gelditzen, eta nik ez dut ikusten janau blokeauta. Bastakit. Zakit igual. Zerate, txokolata banatzen? Bikoteak topetan gabiz, bai. bai? Txokolatia banatzeko. Bai. Gu bikotea gara. Gu gero bikotea gara. Ai, behitxu, bafatea bai. azkena bikotea zaie. Ez Bai. ginen uste. Gaierako dau. Bai, izen leike aurre itxi Bai. modu Bai, nukitia no? eta horregatik igual ez juen galdetzera segiduen. Bale, baina. Doa izan zarete? Hori da. Ni maialen? Eta ni jander. Ni Maider? Bai? Ikerrez. Hori da. Iker. Iker. Bai. Iker eta Maider. Bale. Egiaztatu Eta behar holan- dugu bikotea Hori zaretela. da. Ze, claro. Hori da. Beste bikotek emon da beta, be, bai? Behar Hori da. dugu buxu bat, por lo menos. Ole! Txuka. Vale. Listo, eiogu. Vale. Izan da zaska bat, ez genuen espero bikoteak izango zinenik. Baina, bueno, Bomba. Ez que ikusi ginen da pasau ginen segidoen, como... Porque fijau ginen momentu baten zeuzelako, ba hori, mutil batetan eska bat, baina ez ziren ginen pentsatu euren gana. ziren lagunak. Bai. Zelan ezagutu zinen, ba? Pasatu ginen, Loberri, futbolan ekipo baten, behar geritzen dago hor, eta izazan fretazo bat. Fletxazo. Petxazo. Hombre. Bai, eh? Bai, Bai. honetan. Izazan ez toparita. Izazan fretazo bat, Bai. eta gero ja. Eta izan bera, ebazian emusu bat, eta jazta. Patxo bat, demonstratzen teia, Eman bikote. ziren. Ja, bikote, ja. Joder, que lanzau, no? Eta superpolita. Nik eta... Qué guay. Oso. Bai, Hori da. nire bertan esan nuen, ya me danzo, porque ya... Claro. Ya, Ya Es el toca, ¿eh? momento perfecto. Hori da. Momentua zan, Ya se ha alineado todo, ya. Hori da. Momentua da, Ja, vale. hor, bai. Qué guay. Eta beste harreman sentimentaliko giozue? Bai. Bainik lau bikote, Lau bikote? bai. Joder. Zenbat urte Ni ikostuz? baino gehiago, tu. Hogeita lau urte. Eta lau bikote giozuz? Bai. Joder. Ole. Ni baino bikote gehiago ez dituzu, ni bi izan ditu bakarrik. Bai, bani baino gehiago bai. Ja. Bai, bai. Joder. Nik uste dut, adimen urritasuna duen pertsona batek zailtasun gehiago dituela ligatzeko edo bikote bat aurkitzeko, hori seguro. Bai, igual adimen urritasunekuek zailtasun gehiago ukingo da bez ligatzeko orduen, ba, euren ingurua eta harremanak diferentia di, ez di hainbeste sartzen gurekin edo ez gara hainbeste harremantzen eurekin, orden ligatzeko orduen be, zailtasunak ukin aldabez. Eta azten bat urte dara matzazu elkarrekin? Kagu lau. Lau urte, ja. Lau urte, ja. Bai. Joder. Hori da. Denbora pilo bat eta... Bai, joder. asko, asko. Lau urte egonda batera deukozue intentzin horik batera bizitzeko edo... Bai, karo baiet. Bai, eh? Bai, baina... Ez izarete elkarrekin? Ez, era bizi. horren ikan eskera elkarrekin Gauz, bizi. Proiektuen. Bakagu pezauta, Bai? bizia ekarrekin, baina dakagu ozio bat, Bai. baina kuñatuaren etxe batian bizitza bakarrik. Osa zure kuñatuaren etxean. Bai. Hori da. Osa zure anaiaren etxean. Hori da etxean. Vale. Beran etxean. Anaiakin batera edo zu biso bakarrik? Ez, biso Zu biso bakarrik. bakarrik. Vale, vale. Bueno, ba, kriston historia politxe ezagutu dugu, eta ba, posten aztela euren maitasuna, eta nik usten aben bai igual mugatu hau egongo ziela gauza askotarako, baina ez, para nada, así que aurrera. Arritu intzinaten Maialen eta Lander ezagutzean? Bai, Bai. bai, hasieran ez ginen uste bikoti izango zianik.
Eta esaten dizuetenean, ze, daun garelako ez duzu pentsatu? Ez hori, gainera berak segidoen galdetu Ez egia da. Eta bai, egia da. Igual, esaten badizute bikoteak bilatu behar dituzula, ez duzu pentsatzen mota horretako bikoteetan. Bilatzen duzu beste mota batekoak. Ja, inkonsientemente. Besteek? Bai, nik Ez bai pentsatu duzue, adimen urritasuna duten pertsonek, behaiek ere behar dituztela erlazioak, maitasuna behar dutela? Ez que ni, igual nire arazoa da, baina pentsatzen dut pizkat haientzat maitatzea, igual pizkat zailagoa da, maitasuna ulertzea. Baina, segaitze. Pentsatzen duzu maitatzea zailago ingo zaila behaiei? Bai, igual bai. Ez que ez dut daunden pertsonarik ezagutzen, orduan. Flipatuko zu, ze dira super romantikos. Bai? Ikusi gure dut. Bere maitasuna argi dago naturaltasun osoz bizi dutela Maialenek eta Landerrek. Eta familiak eta ingurukoek ere horrelaxe bizi dute. Maialenen aita ezagutzeko aukera izan zenuten. Bai. Hombre, Lander, ze moduz? Txaldeon? Ze moduz? Iñaki naiz. Opa. Ni Maider. Maialen aita. Iker. Hombre, Iker. Boa, kriston ez Ongi dira, etorri, gure txera. Xeri. Vale, Zuen etxean zaudete. Eurak gaizue? Ni bai, ni bizkatxo bat bai. Ura bai? Vale. Vale. Baina lasai, Bai? Bai, jungo za? Bueno, ondo zaindu beharko ditugu, ez? Karo bai, ez, txatxo? Zuen lagunak, hombre. Guantaria maz? Oso ondo. Orduan zuek ikusi dezuenian Lander da Maialen, hasiera baten izan zuen, zauze desberdin, ez? Bai, esan behar harritu gaitu bai. Bai. Esken espero. Bueno, oso bizi modu oso normala eta lasaia dute, eta, bueno, hortxe da biz. Etxe bila, ez da? Bai. Zeustu duzu horren inguruan? Eurok gai dira, baina, bueno, poliki joan behar daukagu. Edo zuen pertsona bezala, ez? Mesedez, Ze pasa, ke pasa, guapa? Bai, gai naiz egia esaten, bueno, poliki, niri dudaik gabe oso ondo irutzen zeitela. Baina, bueno, lehenago, bide bat dago, ez? Lanean, estabilitate pixka bat. Zuen artean ere, estabilitate bikote bezala. Bai. Oso ondo da biztela, oso gustoa. Zer uste duzu bikote bezala dukaten bizitza edo, nola ikusten duzu? Bueno, daukabe, kriston normaltasun bat eguneroko martxan, Ja, biak lanean aidia, estabilitate bat ere daukate. Gai? Ez duz ikusten zailtasunik egunerokotasunen... Ke ba. Maialen juten da autobusean goizo, lanera, Lander ere, etortzen dira, oso bizimodu normala dukate. Osea, bikote normal bat bezala. Normala, maitxeria pillo bat, horren dudarik ez dao, porque bata bestiari elkar zaintzen dira, baina... Zinemara joen edo pasioen bikotekideakin arazo barik, baina ez dakit igual etxien bisek adimen urritasunekoak badie, zenbateraino kostopatzen dotzien bizikidetza bat. Haiekin maitasun kontu eta zitzen jentu duzu, ez da? Dudarik gabe. Bai. Hasieratik bai. Eta harreman sexualetaz eta itzekitiak ere normala da, eta bai, hasiera batean igual... Harreman sexualetaz ere, Bai, klaro baietz. Segatik ez, eurok ere euren sexualitatea daukabe eta... Igual ez nuke haiekin sexuari buruz hitz egingo, agian igual haiek be deseroso sentituko liratekelako igual. Ez dakit, igual, ez dut ezagutzen kasurik ez dakit. Hemen egoten dira, hemen ibiltzen dira, batzut ezaten dira. Bueno, a ver, pizkate ordena, Gauza txarrak ere bazkagu. Aita, Hortan behintzate. Kontant pizkatxe bat. A ver, baina bai, eurok gela dukate, egun telebista dukate, eta nire egatik ez toket inungo arazorik. Oso posina. Zeita hona zaren, eberra. Bai, orduen lota dana batera itauzu. Bai. Ez da izango lo bakarrik, edo lo bakarrik. No, lo. Bai, bakarrik. Bueno, yo egitea esa parte es, bueno, tarteka sexuari... Eruk izan du. El caliente... Ondo zoian. Bai, pizkatxoat bai. Ez asko. Oye, uki berdela, Bai, hori bai, ere. Bai. Sexualitateaz gabiztela berbetan, zuk denbora guztien zabiz hor konfirmando, afirmatzen. Eta zeme alabari gureko azten eukin nonoz? Ni bai. Bai, ez da? Ni bai. Eta horren inguruen sexu ez duzu? Bueno, horrere, ilusio aukitzea, ondo da, ez? Nik ilusio hori iztio kentzen, dudai gabe hori, edo zeinen helburua dalako. Baina, lasai, momentua edizten denean ikusiko dugu, baina momentuan nik usten dut,
beste gauza batzuek askoz importantia daudela, hori baino, ez? Asko maite bazu baita? Bueno, lo adoro. Lo adoras? Claro. Ze politxa. Bai, nada más. Ai. Maitia. Bueno, increíble izan da, bere aitzabe bai maravilloso, eta... Sexu eta hitz egin Bai, dugu, ja. sin ningún prejuicio. Bai. Aurreritzi guztiak, apurtu joguz. apurtuta, Eta... pasada bat, Bai. Izan da, ikuspegi aldaketa bat nik errealitatea ez nuen ezagutzen, eta ni irakasle izan behar naiz, eta, bueno, super ondo datorkit. Oso eroso eta pozik ikusten zaizue. Bai. Ze aurreritzi puzkatu zenuten, Maialen eta Lander ezagututa. Haundizena, familian ereduen ukinaldoan aurreritzi danak, eurak ukinaldabela harrema bat bizi batera, seme alabak euki, beraitzak onartzen dauela perfectamente, así que hori dana ez? Gero bai sexuari buruz, nola hitz egiten duten, zen naturaltasunarekin. Dieso berzabalak, aldozin edo zertaz eureaz berba. Zergatik ezin zuten sexuari buruz hitz egin? Igual eso zu pentsatzen, igual... igual pentsatu duzu, izango duten erlazio hori ez dela erreala. Dela, ez dakit. Igual, joko bat moduan igual ez dakitela maitasunan zerren, baina gero ikusten duzu, baina ez dakitela, dela superromantiko. Eso zulako ezagutzen. Hori. Hori, eske nire pentsaera orain dana ikusi eta aldatu da. Bitu. Argi dagona da, maitasuna oso kontzeptu zabala dela. Eta norberak maitasuna bizitzeko duen modua ere, bizitzan zehar aldatzen doa. Bai. Horretarako froga bat egin nahi izan dugu. 5 eta 10 urte bitarteko umeekin egon gara, haiek maitasunaz zer uste duten, zer pentsatzen duten ikusteko. Azte politxa. A ver, si kontutxoak, Talo. Bueno, gaur neskak maitasunari buruz hitz egingo dugu, zer iruditzen zaizue? Ondo. Zer da hori? Ondo. Hasi nahi duzunean. Balakizue zer den maitasuna? Ez. Maitasuna magikoa baina ez da ikusten. Bat sentitzen bada txarto baldugu jolastu berarekin. Sentitzen da, apurtxu bat urdurik eta maite duzu gauza bat. Maitasuna niretzat da motil bat eta neska bat maitatzen duenean, gero eskontzen dira eta hori. Maite minduta egon zara? Noiz bait? Ez dakit. Sekretu. Bai. Hori ez dut esango ze sekretu bat da. Nola dakigu enamoratuta gauden edo ez? Nola dakizu zuek? Horrela. Nobioz. Ze bihotza dau. Pum, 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 pum. Nortzuk esango zenukete daudela maite minduta? Ama edo aita. Aita, ama eta beste batzuk ere. Ama eta aita batzuetan. Eta osaba. Eta aitit eta mama eta aitatxo. Eta nola dakizue maite minduta daudela? Zer egiten dute? Zeske. Musuak emat. Batxutan da naska eta beste batxutan ez. Horrela. Aldi berean bi pertsonaz maite minduta egotea posible da? Bai. Pertsona asko momentu berdinean. Izan daitezke? Bai. Aldira, 3. Edo... 4 pertsonak, 6 pertsonak, 7 pertsonak. Bai, maitatzen badira, ondo. Flipatzeko. Aize politzen. Kontu, Ze iruditu zaizue? Ze ondo hori ateratzen duzue? Ondo miek ez deuke filtrorik, guk deukogu zen filtro sozial danak eurek ez deuke bat, ez orduen igarriten da eta oso politza eurek entzutia. Kendu biko gino zen gu bai deukogu zen filtro asko. Behaien oso naturala da pertsona asko maitatzea. Bai. Guretzat igual ez hainbeste? Ez, guretzat ez. Ez da normala. Eta honik da gutxiago. Ja, klaro. Zuek, Mikel, Magda,
Irati ezagutu zenuten. 25 urteko neska, bera ez da sekula maite mindu, eta gainera bere burua aurkeztean esaten du, bera, arromantikoa eta asexuala dela. Bai. Adi. Zuma kontutxo. Hala. Ba, hain baietze zango neban. Ba, igual bizar galetzen azu da ez dakit. Baina, sozialki hori erakutsi eskuelez, ba, baietze zango neban. Bai, eske maitatzen bauzu pertsona bat betirako izen bida, ez? Dinonik. Niri ez jata pasau, baina supongo que baietz. Bueno, ba, hemen gau, saspeitzeko liburutak izan. Ba, polite leku, tu? Eba, bitzu, Loveless. Baki zer dan Loveless? Maitasunik gabe, ez? Ba, bueno, inglesien ondo, ez da? Ba, gutxi, Bastante gutxi, de hecho. Bueno, jartzeu protagonisti ez dela, inoz bez maitemendu, eta ez da bela musurik emon inoz. Ze triste, ez? Ekamon zuz musu asko? Bueno, zero bai. Zuten txun inoz hitza. Baina, supongo que pertsona hotza izen bidala. Da uste dut izango dela bat romantikoan kontrakoa, ez da, ez izatea detallisti edo. Nek esango nahan amodioskoa dela edo, drama edo lako zozer. Ba, izango da un dramón que te cagas. Ba, ze uste, zu autoayuda liburu badala edo. Igual psikologia edo. Igual maite mentxeko jendia. Ebi. Irati naiz, Magda Mikel ez da? Bai. Hola, nire liburu Zuria da? liburu Ai, ama, ba, etxera nahi neban eroan. Ba ez. Hori nire liburu da, hori. Bueno, ba, orduan kontaz. Zeta zoia liburu eba? Ez, liburu zute, dijuela zuek. Ba, ez maite mintza gauz, ez da, baina zer. Ba, dijue pertsona arromantiko asexual bati buruz, ni bezala xe. Orduan ba hori. Eta zer da hori? Arromantiko izatea? Arromantiko da pertsona bat ez duna atrakzio romantikoik sentitzen. Baina hori zer esan gure dau? Ez uzela maitatu inore... Ez, maitasun mota asko daude, eta nire kasuen maitasun erromantikoik ez dut sentiu, ez dut inor maitatu erromantikoki. Eta betiane jakin izan zu? Ez, de hecho, liburu honekin deskubri nuen, en plan, 2020 ateazela ustet, eta hor deskubri nuen. Eta ze sentitzen zu? Osa, eiatzu inor guztetan... Ez, atrakzio mota diferentiek daude baita ere, baina kasu honetan erromantikoki inoretzait gustau. Baina ez dozulako sinesten maitasunien edo ez dozulako sentiduten? Ez dut sentitzen. Sinistet maitasunien, de hecho maitasune sentitzet bakarrik erromantikoe, kasu honetan ez. Bueno, da, parrandan edo ez dozu legetan edo... Ez, hori bestaletik handi joa asexuala naiz baita, atrakzio sexualik ez dut sentitzen. Orduan ba ez batut ez bestien ere kasuen. Osa, okiozu esperientziaren bat hola... Ez, hori, de hecho, aurre iritzi bat da, jende askok pentsatzu bat trauma bat dakeula, txikitatiken, edo txikitan zerbait gertazteigula, baina ez da orientazio sexual eta romantiko normal bat. Como otra cualquiera. Da, etzien zer, oza, etzien bakizi, ez dakit konteinzu... Bai, nire aitak badaki, nire amake bazekien, eta laguneke baita, inoiz ez atarazakoki gauza honekin, asike guztua, alde hortatik emeintzet. Ba, igual, bai, azkenien, zuke guztezunien, ba, famili bat osoa, bai, maitasunien petzetazu, da zer dan famili bat izetez, ez da? Da, igual espasun eukin etzien, ba, igual hori sentimendu generetan txu. Ez que nik ez dut sinisten hori, no, parkatu, ez baina ez dut ezagutu inoz... Nepes gaina deko usamen bien remoak ez da? Kagonera da. Ja, ba, zuk ez dautziek ez du esan nahi, ez duela existitzen, ez dela existitzen, esan nahi. Ja. Eta musurik edo mozu? Bai, eman dut, baina ez zait gustau. Baina hori nire kasu edo, en plan, badao jendie asexuala eta romantika da, eta gustatzen zaion asko muxuk eta matie. Baina, sensualki, osea, ez zu sentitzen ezer, en plan, ez zu... Ez dut atrakzio sexualik sentitzen. Bat ere ez. Ez, bat ez. Ba, espektro bada eta badao jendie sentitzen, baina nire kasuan, zero. Bueno, normala da, en plan, harrituta dotie, gauza kontzeptu berriek die, eta ez du jende askoak ezautzen, realidade hauek. Baina nire lemazute etxaldea juleikeu, eta hau eta esplikako izkizutet gauzak. Vale. Jo, ezagutu dugu irati, eta... Ez que, nik ez dute sinisten molako gauzak, esakit. Maitasuna, bai, bale, romantizetie, bale, baina sexualki ez eukide sentimendurik, ez dut ulertzen.
Nik ez dut ulertzen benetan, nik asexualan kontu, ez dut ulertzen, ez dio inor atraitzen. Zerbait biologikoa da. Nik bai ulertu nahike. Nahi gabe, sentitzen dez, nik bintzat Ba, bera ez. Nik horregaitza Ez da egia, sentido zen que nik bai ulertzen dut. Nik ulertzen dut gainera momentu baten hasi nintzera irakurtzen pilo bat asexualan inguruen, se sentitzen naben enebala disfrutetan harreman sexualeaz, eta zen, ba igual, eixata gustatzen. Eta mundu guztiak uste dau, dano garela supersexualak eta dano disfrutatzen dugula, ba igual ez. Eta orduen, niri iritzen eta oso guai entzutia pertsona, porque ez dut ezagutu gero, Ai, lotzatzen dozta jarrena gorre. Baina, interesatzen eta asko, porque hasi nintzen irakurtzen, enintzen zenditzen besorrekin. Hori da, identifikauta. Baina bai usteot, pasabai altzura perfectamente, eta ez disfrutetia, eta ez sentitzia atrakzinorik. Ostras! Superzaila dituzet ulertzeko, ez dakizuen nola baina... Guri be bai, Uf! Iratirekin oso nahaztuta zaudetela ikusten da. Nik uste onena izango dela iratik berak azaltzea, nola bizi duen maitasuna. Mesedez irati. Nik uste adolescent izan saiatzen zela gizarte hontan, zure leku bezala egiten, baino hori. Gizartik espero du zu pareja bat aukitziet, nik pentsatzen hori zala espero zen anigandik, eta orduan ez dakizunien zer gertatzen zaizun da, ikustezunien zure inguruko danak zerbait sentitzen nahi dela eta zu ez, azkenin oso puskauta bezala sentitzeztea. De hecho, ni hasi nintzen nien identifikatzen ikusten nien atrakzioekin nula sentitzen inorrekiko, esaten bueno, atrakzio nivel iguala sentitzen danakiko, zero, baina iguala, eta hori pentsan igual bisexuala izango naiz. Eo mutieken aber harkartzen, en plan beste gelako neskai bezala, orduan lesbiana izango naiz. Orduan bari, etiketa asko pasaitu. Eta ez dutzu bilurrik emoten bakarri geratzea, lan etorkezunien. Ez. Igual oso astu nahi izango izanik baina benetan maitasun mota asko daude, eta iruditzen zain nire ingurun maitasun asko daola. Eta romantikoa ez izetiek ez du esan nahi azkenien bakarrik egongo nahi zenik, en plan jende asko inguruen, asko maten hauna, asko zaintzen hauna, nik behaieke bai, eta badakit etorkizunien erekin egoiela, así que ez iruditzen bakarrik egongo nahi zenik. Jo, pene ematen dit, ze bere adolescentzian izango zan oso zaila berentzako, baina zakiten nion dekoa ze galdera asko egiteko, zakit, erantzun asko dekoguz, baina niño, irutze jata oso arraru edana. Bai edo ez. Kristo bat da. Ez que igual da arraru edana, baina. Pena emate izu, arraru egiten zaizu, Mikel? Nik neunkan entzunde, tipo kontzeptu moduen eta biak enokan entzunde eta, bueno. Así que eramaten enun ulertu. Baina, bueno, pizkanaka. Nik uste dut, dala gure bizitzen sentidu guzen gauzari izen bat jartzi, ez askotan, zuk ez dakizu zer zaren beste bat espasun ikusten, ez da? Da, berak tope dugu hor liburuen sentitzen bana benetan. Ez que, a ber, bera da arromantikoa, ez? Bai, eta sexuala. Vale. Orduan, gaur imaginatu, kafe bat hartzera doiola. Ta, maite mintzen bada, orduan, arromantiko. Berak iten dago asko beberra maitasunan inguren, eta zan da dauzela maitasun mota pilo bat. Igual, guk zabaldu biko ginen, maitasun romantiko hori ezagutzen duguna, hori dala zoze ikasia, zoze eraiki dana, orden maitasun romantikoa perfectamente aldogu ipini beste plano baten, eta egin berba maitasuna, eta berak ez da bezaten, ez dauela sentitzen maitasuna. Maitasun erromantikoa ez dauela sentitzen hori da eraiki. Gurasoak eta lagunek maite itzen dugu. Orduen, bera du plena bete satisfetxa. Bikote bat behar. Iratik aipatzen dizue, bikotekidea izan beharraren presio soziala. Berak horrekin sufritu ere egin duela uste dut. Dano saiatzen gain kajetan. Eta dau kaja bat sortuta ikastita, eta esiketa bat dau. Eta orduen berak ikuste ban ez dala sartzen kaja hontan, eta saiatzen enkajar, eta hori da supergogorra. Hori da, superfrustranti izan behar guzunik. Bikotekidea izan beharraren presioa sentitu duzu ezuek inoiz? Bai, ni bai. Ni bai. Hombre, txikitatik be bai galdetu aitzeskue klasietan, eta venga, nor guztetan jatzuren novio. Nik zikitutela hori ere bai, Porque ez da bakarrik, sino que guztasun eguan zure inguruko guztik, imaginatu, no, igande baten, eta de repente... Igandea gira, bikotekidoteko, ez dakit zeba, ez dakit nunda hori hori, baina... Igandetan, gehatzea de repente, zure kuadriako, bikote guztik, pum! De repente gehatzea zazte igual kuadriako, iru... Eta zu Bakarri zaude, Iratik justu aurreiritzi hori desmontatzen du. Bai, pila bat. Berak esaten duelako
Nien naiz bakarrik sentitzen. Ja. Maitatua sentitzen naiz, eta maitatzen dut. Gizarte punto biste batetik, lotzen dugu bakarkadie soltero hitzekin, ez? Eta nire ustez, gu bizok apurtu hori eskema, irati ezagututa gero. Maitatzeko eta maitatua izateko beste modu bat ezagutuko dugu orain. Jasone, Borja, zuek Aitor ezagutu zenuten, 31 urteko markinarra, polimaitasuna praktikatzen du. Berak argi utzi zizuen, pertsona batekin baino gehiagokin maiteminduta egon daitekela. Baita, momentu berian egiten duela, eta... Ikusiko dut bideo bat. Vale. Me crees un chalado, incluso un cabrón, desde que te hablé soy el poliamor. Bai, egia esan, betirako maitasunean zinezten dut, filmetan ikusi dudalako, eta nire gurasoak txiki-txikitatik ibilein direlako, eta nire aiton amonak be, eta bai. Pasar el rato en una habitación con otra persona no me hace un traidor. Ez dut zinisten. Gaur egun behintzatez. Azkenean gatuko zarekin, konpromisagatik, da kasuen kariñergatik, ez betirako da tipiko el amor de mi vida. Ez dut uste, hortan ez zinisten. Esan digu. Bale, hau. Da, bai. A ber. A ber. Bai, jodet. A ber, entzun du. Bai? Bueno, pasa. Bai, ez que galdu ingaia. Ai, ze polita. Bai, gustatzen zuen. Bai, asko gustatzen zait aurki. Bai, garbia. Bueno, ni Aitor. Ni jazonenaz. Opi. Ni Borja. Bueno. Bai, eta panpina hauek zertarako. A ver, gauza da noi espliketara hori. A ver. Gauza da, maitxasunai buruz goize perbaitxa, ez? Bai, hori izan digu. Ni nahi duzu komentau ni polimaitalean azela. Eta, hori esplikatu alizeteko, bueno, hau honek muñekotu txuk erabiliko guz. Bai, ez que ni ez dakit zer den hori, Nik adibidez, nik egon alda pertsona bateaz, erlazio afektibo, sexuala, edo romantikoa edo eukitzen, eta beste batekin bai. Dios. Aldi berian. Ez? Nik uste zaila dala, bai, nik uste zaila dala gestionatzea bi pertsonekin batean maiteminduta batea hori sentitzea bintzat. Ni uste ez imposible. Normalean maiteminduta zauzenean, pertsona bat da, ez dira pertsona bat baino gehiago. Hori ez da posible. A ber, zu pertsona bat maitatzen duzu. Segatik. Ala bestia. A ber, ez que zu zenbat pertsonataz maite mintzen zea, bateaz. Ez bi ez da hiru. Ez posible da zu bi pertsona batera maitatzen. Bai. Nik ez dut oso ondo lertzen. Ez oso ondo lertzen. Osa, igual, bai posible, nik ez. Hoi da, zuk ez. Ez que nahi superkontendente, ez nuen ulertzen, eta orduan, galdera pila bat... Gehiegi igual. Bai, nire burua zen zentrifugadora bat. Bai, nirezako izan zan, ja... Zen metraieta bat izan zen, pum, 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 pum. Guzti hau oaindik gehiago komplikatu daiteke. Polimaitasun erlazio bakarra ez dagoelako, eta mota oso ezberdinak daudelako. Bai. Aitorrek emango izkigu xehetasun guztiak. Aitortxo. Nahi bozu azalduko txue zelan dan polimaitasun jerarkikoa edo ez jerarkikoa. Kedauz motak. Orduen, imaginatu, daukez zuek zabezela men, ez? Eta daukezue, bikote bat, erlazio bat, ez? Erlazio principal bat. Hau izango zen, polimaitasun jerarkikoa. Eta, hortik aparte, ja, bai erlazionatu alzarie, era afektibo, sexual edo romantiko baten, beste batzuekin. Baina hori ez da zabalda. Hori ja, zabalda baina Osa, besteekin, bebai, maite minduta. Maite mindu alza. Osa, hau da, total, eta hau da erdia. Bueno. Eta ez ere zangon gure deuz, nirekin sexua ez dela ona, eta beste pertsona bat biatu behar... Ba, igual mutil bateaz nahi dau. Toma. Bueno, bordon ze pasako zan. Igual zure mutilek nahi dau beste mutil batekin probau gauzak, ez? Experimental... Ba, probatzea, baina aurrun. Etzetik kanpo. Burutik jota duela. Ez nirea, neuria da eta inorena. Baixo. Nietza traizio bat izango zen, eta igual nietaz ez dauela maite minduta igual pentsatuko nuke. Segun zemotatako erlazioako, segun zertarako. Ordu datu ingo nun, ondo hitzein dauki berko nun nire bikotekin zer nahi dek genuen. Ze pasetan da, por la morrez jerarkikoan, adibidez, hone bisek, eta hau, maite minuta egon aldizela, baina ez da jerarkia bat, ez da bat goitik. Denak berdin. Denak antzera, bai.
Imaginatu, da galdera bat. A ver. Imaginatu hau zuzarela. Ta hau da, bikote bat, ta hau bestea. Ta hau da honekin, ta beste, eta honekin bat. Ta imaginatu, batean, diskoteka batean hau agertzen dela, ta honekin bakarrik sexua eukin aldeet, ta besteekin jarraitu. Bai, segaitik ez? Bakarrik sexua? Hori bai da libertina genietzat. Bai? Ez dut ulertzen. Bueno, azkenien, hau honekin erlazionatu alda, horrek akordioak eukitzen badauz beste erlazioekin, ez? Da asunto, akordio kontua dena itzartuta izen dala. Hori da. Danok adoz egoten baga, orduen jain alda. Akordioak supergarrantzitsuak dira. Bai. Dena araututa, bai hori. A ber, ez dira arauak, dira como limiteak. Jasone, orain polimaitasuna azaltzeko gaizara. Baina Aitor ezagutu aurretik, libertinajea, traizioa, horiek ziren erabiltzen zenituen hitzak. Bai, osea, a ber, ez que, karo, momentu hortan, osea, ni gaia ulertzen hasi nintzen, baina zaila izan zen, Bai, pixkat liatuta zeundeten. Bai. Baina Aitorren azalpenak ez ziren hor bukatu, gaur egun ze erlazio mota daukan azaldu zizuen. Bai. Bueno, gero dago anarkia relazionala izango zala, bikotean ideia apurtzi eta dana zure akordion arabera ipintzi bakarrik. Nik esatie, erabakitxie, zurekin nahiot, bizitza bat euki edo bizitzera jun urrengo urtien. Ez? Honekin pasatu, 5 egun hastien, eta honekin bakarrik bat. Edo justo kanpoen dago bizitzen, orduan, ez dut ikusten, hilean behin bakarrik ikusteot. Ez? Horrek ez da nahi esan garrantzik itxia daukenik. Baizik eta bakarrik, hilean behin edo bibiderra ikustotela. Baina azkenien da, idea principala da, bikotean idea apurtu, eta akordioen arabera. Eta zu zein motatakoa zea? Nik... Where are you? Nire mota... Where are you in this croquis? Nire relazioa izango zen segurazki anarkia relazionala eta poliamorrez jerarkikoan bitxartean. Ni hau jarlekuin modoko hau izaten mana, erlazio batekin, Salamankako batekin ikusten naiz aldoten danetan. Eta igual dauke beste relazio bat ikustotela, urtian behin, 2, 3, 4 bider, ez? Eta horrekin, alandabe oso erlazio intimoa eukitxeot, baina ez gaz ikusten alandabe. Ze badakigu igual, egunerokotasun baten ez genule funtzionoko hainbeste. Osea, gaur egun zu bi bikote dituzu. Bai, gutxi gara. Bai. Nik adibidez, bikotea esan biharrin, nik erabiltzot erlazio hitza, edo binkulo hitza. Eta ez zara jeloskor jartzen. Bai, nik esango nuke danok imitza zela, emozio, pertsonen emozioik di, eta ze pasetan da, ez da ez emozio negatiboe, ez positiboe, da. Emozio bat, eta listo. Hor da kasuna. Da buena. Garrantzitsuena nik ikustotena da, normalien, zer egitxosun horrekin. Orduan zuk hemen azkenen kizuna autogestio ondi eukiko zu, no? Normalien bai eskatzen dago gestio asko, bai. Eta posik zauz? Bai. Hori da garrantzitsuena, bestea berdin dago. Betu. Nik ez nuen egingo, Ez nuen egingo? Ez, nik ez. Bueno. Baina nire printzipioen gaitik, eta nire izaeratik. Baina zu holan posik bizitzen. Bueno, baina azkenien norbera lantzia da, Nik askotan esatotena da, azkenin polimaitxasune lantzik eitzen dau, zuke erlazionetako eri ikastie. Ez? Zuke ikastozu zelan erlazionau beste pertsonakin. Aitorrek 2 erlazio ditu, 2 binkulo, batekin denbora gehiago ematen du, baina esaten du biekin intimotasun bera eta garrantzi bera ematen diela 2 binkulo hoiei. Ze iruditzen zaizue? Hombre, danak ados badauzen azkenien klarudeko zu naiz eta gitzi hau ikusi pertsona bat bardin zatitzen zula. Da gure bilurra azkenien hori da askotan, ez da, ai ama, ez da unigaz, me va dejar de querer. Besteek, posible ikuste duzue? Pertsona batekin baino gehiagokin maite mentzea? Baina posible ikusten dut. Izan barra super zaila, ardura hori hartzea, batekin, bikin, irurik, batekin zaila bada, bikin, irukin, me parece... Baina zuei gertatu zaizue inoiz? Ez. A ver. Ya está. Bai. A ver, bai baina ez. Maitasun hori bai sentituetena 2 pertsonekin batera, pentsatzea, bitu, badibidez, Jasone gustatzen zait, eta Mikel ere bai. Maitasun bat sentitzen, zerbait sentitzen. Baina gero, ez dut sentitzen... Batekin geratu bertzara. Hori da.
ez da posibilidade ikusten. Nere burun bai dago, bik batean baitatzea, bikin batean batea, jaleo. Kanpotik ikusita, olako erlazioen irudi negatiboa daukagu? Ezberdina da, hori, onartu behar dugu, ezberdina dela, ez dela normala, baina nik ez dut negatibo, ni oso positibo ikusten dut, behar den lan hori, lan pertsonal hori egitea, eta nik alko banu egon nuke, seguro. Baina kanpotik bai ezaten da harreman irekia deukien gehizenek dela porque les encanta harreman sexualak eukitia, eta dielako oso aktiboak sexualki, eta orduen bat opa dauela modu bat hori asetzeko. Aber izan alda, Bai ezaten da. Eta hori txarra da? Ez baina bai ezaten da modu apurrat negatiboen. En plan, eske gure dauen espoia mundu guztizaz, hori monta dabe. Eta ez dut uste hori danik. Ikuste dut indale kriston lanketa bat, eta hortik aurrera urten da harreman hori. Bueno, badirudi Aitor ezagutu ondoren, zuen iritzi asko aldatu dituzuela. Azkenean, gure aurreritzi askoren oinarria ezjakintasuna delako. Iker, Maider, zuek Maialen eta Lander ezagutu zen dituzten, printzipioz, behaien erlazioa, gure gizarteak ondo ikusten duen erlazio monogamo tradizionala da. Eta printzipioz diot, zuei ere atentzioa eman zizuelako Maialenek eta Landerrek osatutako bikoteak. Beno, froga bat egin dugu. Donostiara joan gara, erdigunera, eta bertan ikusi nahi izan dugu bikotekide honek sortzen dituen erreakzioak. Guazen ikustera, zer gertatu zen. Bueno, hemen txegauz, Donostin, eta esperimentutxo bat ingo gaur. Ikusiko, Lander eta Maialen kaletik dabazenean, jendeak bikotenekin erreakzionatzen duen, beti, izaten romantiko, eura dien moduen. Eta, nik ez dut uste... Erreakzioa ikusiko gu? Nik ez dut ez erreakzionatuko duenik, Ez? Espero dut ez gutxien ez, Ai, bitu, gelitxo da begira, Andrea. Adibin horritasuna duen bikote bat ikusten duan igual desera oso sentitzen dariz ez dugulako ezagutzen, edo ez ezaguna delako, edo ez delako ohikoa igual horiek ikustea. Ez dakigu igual nola jokatu. Ostra, gizon honen reakzioa bai izan Ja, eta jarri du aurpegi bat muko txarra, Bai. Eta gizon hori dau geldi. Dago flipatzen gizona. Dau geldi, eurak begira. Geldi holan. Pivote bat moduen begira berzaten da bizten. Ikusi Ander hori. Horre badabiz begira. Andra horre begiratu dau, bastante deskarau. Eta egiten begira como... Bastante deskarau. Gestillos, ez? Ez que sentitu behar dira super observauz, ez? Eta gizona bai. Eta gizona begiratzen dau. Bai. Ez que nigo nintzen ultra inkomoda, Bueno, eiogu probia eta bai egisa jentia begiratu iten dauela, eta apurrat inkomoda bai sentiduga ikusteran reakzio batzuk apurrat negatiboa diela eta begiratzen dauela muy deskarauz. Baina, bestatxo politxak izen dira, así que danetarik ukin dugu. Ni ez dakit nola sentitzen zen zanda, ez nuen espero, jendea hainbeste egiratzea, iruditzen zait igual errespetu falta igual, baina behin bidea ikusita eski jendearen erreakzioak ikusita nola sentitzen zineten? Guk den bastante inkomodo bebai, begira situazioa esaten ginen. Begiratzen eta begiratzen tio, utzi bakean. Pentsatzen, ni bikotegaz egongo banintzen olan, edo emongo netzen patxo bat begiratuko basaztien olan? Nik uste gizartean dakauna, uste dugula ezin dutena egon batea, nik abiez, nahi tokatu zait ikustia Zarauzko malekotikan ibili, eta ikusi bikote bat, Down sindroma, beste dozein... Anistasun funtzionala. Beste dozein anistasun funtzionala eukitzia, eskutekin dut eta, fijatzia. Eta gero pentsatzezuna. Zergatik? Joder, tio, zergatik fijatu naiz? Eta zergatik uste guztu ematen digula atentzioa honek? Zer dago honen atzean? Zer diferente ikusten guz, orduan ternura apurtzu bete moten zu, ezta. Nik adibidez kaletik banuan eta ikusten batezen niri ternuri emon guzten, eta badakitala nik uste dutelako inferioritate bat dauela, eta orduan horre itzot, ai, mira que monos. Zer ez teko un normalizeta. Iker, Maider, ze aldatu da zuentzat, Lander eta Maialen ezagututa? Niren beste begi batzuekin ikusten dituen. Orain ja ezagutu ditut, errealitate hori ezagutzen dut, eta, ez dakit. Bai, familiarra bai.
adimen urritasun eukin dabien, pertsona horren errealitatea ezagututa moduren baten, neuko zen ideia danak eurek zeuko zen muga pilo bat ikusten aben buruen eta ez dala egia ikasiot. Horren muga danak diela nik inventautakoak edo ez dakit, min ez dala reala. Magda, Mikel, zuek Iratiren etxera joateko aukera ere izan zenuten, arromantizismoari buruz eta sexualitateari buruz gehiago ezagutzeko. Bai, eta ondo, porque tiene tela. Han ez usteko bat ere izan zenuten, Iratiren bikotekidea ezagutu zenuten. Bai. Igual. Ostra, Como que bikote? Bukatu da programa. Ez que da, hain ez ezagune da, ez que iztegitan ez gauden, plan, eban emazute behitulaik ez dute, bilatze balen emazu arromantiko o asexual, eolako ezer, es que ez dira saltzen. La palabra romántico no está en el diccionario. La entrada que se muestra a continuación podría estar relacionada. Aeromántico. Que ni puta idea que será eso. Aromatikoa saltzea baita. Sí, zengo, usainaren zozeres, pues son más. Bez, o sea, ez da Es que es impresionante, bai. Eta ez dakizu nien hitze, ez da honien iztegi baten azkenien, ez dakizu hitzik zure burue representatzeko eta deskubritzezu nien hori, ez dakiten zure etorkizun dena rekonfigura berdezu ez. Da, zer uste zu errelazioen tradizionalari buruz? Errespetabli. Beste zein bezala, xe. Iruitzen niretzako ez dela, baina normala ez. Bakoitzek behan haitia. Ustet beha dela, nire bikotien. Arromantiki da, ezin da izen. Es que a mí se me está liando. Larri kontzeptu dira da. Zartu ulertu txago, seguro. Zengo da, es que... Bueno, ikusko guazen. Vaya, a ver. Oli, no sé si puedo pasar ya, que un poco. Vale. ¿Les has dicho quién soy? No, una aprox. Vale, ¿quieres que le expliquemos? Oli, hola. Soy Bea. Bea, encantada. No sé si quieres los besos. Vale, ¿qué tal? ¿Tú qué tal? Hola. Hola. Bueno, hau Bea da, nire bikote queer platonikue. Ez daki euskeraz, así que beak inerderazin, ¿verdad? Bai hori. Baina, zer da hori. Baina nola bikotie. Bai, bikote queer platonikue, bueno, gero esplikako izuten nahi balin bazute, lehenengo igual kafe bat iten julaiket. Venga, vale. Ostras. A ver, Bai. Ja hitza da komplikau, queer platónico. Queer platónico. Ostra. Neke neban entzun inoz, abiz esan. Nire ez duela sentimendu romantikorik, baina bikote badauka. Es que informazio falta, baina, bueno, hori ikusiko gu, a ver... Tu eres arromántica, da erderaz. No, a ver. Es una explicación un poquito larga. Yo soy una persona bisexual, a mí me atrae la gente sexualmente independientemente del género, pero también soy demisexual. Hay muchas cosas, entonces, por ejemplo, para mí, así estilo, pues yo estoy en una parte del espectro sexual, pero sí soy una persona que siente atracción romántica. Entonces, pues, aunque nuestras identidades sean un poquito diferentes, no sé. ¿Y cómo lleváis la relación esta? Si a ti... Si te atrae sexualmente la gente y a ella no, ¿cómo funcionáis o...? ¿Quieres explicar todo esto? Me lo vas a dejar también a mí. Bai, gure relazio ez da basauta ez sexuen, ez atrakzio sexualen eta ez atrakzio romantikoen. Basikamente, gu bizi bat inedeu batea, etorkizunien batea bizi inedeu, batea zartu inedeu, bikatu azke badoptauta. Baina ez da ez atrakzio romantikoik eta ez atrakzio sexualik gure artien. Da, ¿qué os diferencia de una amistad, por ejemplo? Yo creo que lo bueno de poder estar con gente a la que quieres, independientemente de la forma que sea, es que podéis poner vuestros términos y decir que es una relación y que no es y que os importa y que no. Y para mí esto es una relación queer platónica porque es la palabra que tiene sentido para nosotros y para la vida que tenemos, igual que mis relaciones románticas, porque también tengo relaciones románticas. Tiene más sentido esa expresión y realmente pues eso, supongo que lo bueno es que puedes decidirlo. A ver. Igual es una pregunta tonta lo que voy a hacer, pero... Sí. Si Irati, por lo que sea, conoce a otra persona asexual y considera que, pues, no sé, ha surgido y se llevan bien y tal, y empieza pues, a andar con esa persona,
¿tú qué sentirías? A mí me parecería chulísimo que tengas más gente que comparta esa experiencia contigo. Pero que quieran tener un amor... Sí, te entiendo. O sea, por ejemplo, yo cuando tengo, por ejemplo, relaciones románticas, ahora mismo tengo un novio y una novia, suena muy raro si ¿Las dos a la vez? Sí. Joder, qué putada madre. Las parejas con Es que me estás encantando. En ningún momento tengo miedo de que Irati, por ejemplo, se vaya a sentir amenazada ni cualquier cosa. O sea, a mí lo que me interesa es que te parte esta persona en plan de... porque quiero tu aprobación, porque me importas. Y a mí, sinceramente, cuanta más gente la quiera, mejor. En plan, tiene más amor en su vida, es como cuando mejor, me dices, he hecho un amigo nuevo, en plan, de puta madre. Jo, azkere mile hau dena kontatxa gaitik, nik ireki ustezue beste mundu bat, osea... Zue etortzatik, entzuteatik, jo. Ez dakit niretzako desglose emozional super handi bat aurkibizue, super alucinetana, baina super posek be bai. Jo, postenez. Niretzako hor badau maitasune, naiz eta horrek beste modu batera ulertu niretzako nik sentitzeten maitasune da. Zer, azkenien, niretzako horrek badekie, hori desglose emozional handi zaua, da igualmente ondo dau, da nire superposik nau eurek hain posik ikustiarren. Wow, niri gogoratzen duzten lehen esan dutena maina, nire lagunana, ikusten dut hor. Ze? Nik esan dutela, dikotela Ander nire bikotea, romantikoa, eta gero dikotela besteat, maite dutela pioa, baina diferente, izatutela dala maili, ikusten dutela zer. Ze maili horrekin daukasuna, laguntasuna baino gehiago dela esango zenuke. Bai. Azkenean, kontzeptuak ezagutu behar ditugu ze gertatzen zaigun jakiteko. Bai, igual entzuten dasunien edo definizio bat jartzatzen hitz bati, ointzi hau entzuteran eta termino bat jartzeran, ostra, igual identifikatuan naz. Ez dakiz puntutara inoko, nire harreman itzi honekin Anderrekin, hauela genial, baina bai, askiten dau. Eta berai bebai hori pasaiako. Ibilidala topetan nun enkajau, nun ze enkajau, topado definizio bat, berai ondo itotzala eta identifikauta dauena, eta lortu dau. Maitasunaren inguruan duzuen pentsaera aldatu da, Irati ezagututa? Bueno, niri ebentxet bai. Bai, a ver, nik hasikera baten genuen ulertu. Ikusten zintugun denbora guztian eskuak burura eramaten? Bai, esan, eta junien, hortik, eta niño neukan burue antxok. Baina, eguna pasat eta informazio bila eta no seke, ulertu dutena, dake maitasuneko mota asko daude. Eta, azkenin, baiek daukate bere haiengera maitatzeko. Nik uste dut Iratik asko erakutzizkulaz, azkenien gu beti gauz hor heteronormalidade baten bizitzen eta pentsetan gu bestiek berau dauzela eta txarra direla gurie baino. Eta azkenien egune pase da gero benetan, nipetzetan eban, hori erakutzizkula danak dauzela bardin, ez dauela jerarkiarik esateko hau, beto dau hau, baino, eta kontzeptu barrizek ekezin bidiez, gero bablako gauza pasetan diez, eta bitzu sentitzen dut, ez dakituzte dut bardina dela. Bizibilizau bila dena. Programa hasieran aipatzen zenun hetero basiko horretatik aratago, mundu oso bat hau. Bai, desde luego. Esperimentu txiki bat egin nahi izan dugu. Aitor, adin ezberdinetako bi bikote tradizionalekin elkartu dugu. Haien erreakzioak jaso nahi izan ditugu. Torri. Kaixo. Aupi. Aupa, kaixo. Zela. Aupa. Kaixo. Aupi. Kaixo. Egun. Herrik asko. Ongi etorri. Mi esker. Baitu, ni Rosa naiz. Ni Isidro naiz. Elkarrekin, eskonduta 45 urte dara mazkigu. Eta pensatzen dugu ja betirako. Eta bioke 12 urteko erlazioa dara magu, eta eskonduta bat. Zer pentsatzen duzu harreman irekien inguruan? Nik ez dut erazten hori. Ez dakit zergatik ze bilatzen dute beste bikote batekin, edo bestekin, edo, sexua besteik, ez? Zorreo eta bizio eta desmadre pilo bat. Beste pertsona bat, maitatzen baduzu, ez duzu ezer gehiago behar. Ez que nik ez dakin hor nun dago maitasuna. Agian plazerra, bai. Zuek orduen planta eusari sekula harreman irekia eukitxie? Ez da pensatu ere. Baina mesede. Igual bai. Nik behintzat, ja Isidrokin. Gustora? Ja ez da. Baina biak mantentzen. Biak, beste batekin eta batera zurekin. Bera badakin, erekin ez.
beste batekin baldin badago nerekin. Joan bada, ez dakit Aizu. Eta daukagu lagunak, daukatela irekia, eta ez zaigu importa, vamos, baina ez dugu behar. Ez dakit ze bilatzen duten erlazio horrekin. Iruditzen zaizu pertsona... Zoriontzuak ez direla. Benetan esaten dizut. Bakarrik horren bila da bizela. Horren bila, bueno, momentuan bai zoriontzuak izango dira, ez da. Bueno, ni polema italiana. Oso, no? Perfecto. Perfecto. Bai, eta hori, da erlazio geri daukaz. Hombre, ez da erretza. Zema zeate poli hortan. Bueno. Nik esango neuke nire erlazioi dizela 2 edo 3 gutxi gora bera. Batzuekin gehiago, bestien gutxio. Eta zerozoa jartzen zara, sarete o nola da, nola funtzionatzen du? Batzutan bai. Baina, azkenien geixa da, horrekin pertsoniaz, egin alko berba, hau, nahiago dut beste erabaten egitxi eurrenguen. Hori nortasun handia auki behar dune, hori esateko, ez, pasako da, osa... Dena da itxegitea. Orduan, zuk adostatzen baduzu zerbait, ez dago hori infidelitatea edo ez dakit zer. Polita da hori ikustea, no? Batzutan, hain erlazio itxi hortan, oso irekita hotia zuek handi berian, no? Entzutia, empatiz, ulertzia beste negoerak etxate, zoratuta zaudezte, hori ikustia, edosko impactatu daño, honea. Posten naiz, zu ezagutzea, horrela ikasi dut, beste motako harremanak existitzen direla, eta gaina zueu zoriontzoa zarela, eta bai, gure bikotentzat, olako gazak ikustea eta ezagutzea persona bat oso betegarria da. Superondo. Mila esker. Zuei ikasketa bat izan da guretzak. Eskolako pertsonak egon bidie. Supernatural hartu zuten gehiena. Haineko hori, bai, graueta programa eta guain arteko bibli duntan, bai planteatu etela, ez polimaitasuna, zenetzako igual asko da hori, baina garrantzi matea, komunikazioa teuku behar duela pertsona guztiakin, eta adostu behar dugula, eta ondo ditzen behar dugula kontu guztik ingurko guztiakin. Jasone, zuk orain etzen dituzke erabiliko infidelitate, libertinaje, konpromesu falta, hitzoiek? Ez, ezken niri aitore erakotze dozta, mundua ezagutzen dugunaren aparte askoz be handiagoa dela, ez? Eta pentsatzeko modu ezberdin asko dauzela, eta maitatzeko modu ezberdinak dauzela. Eta azkenean, kontzeptu hoiek barneratu ostien jadena errezagoa da ulertzeko eta zure ikuspuntua aldatu egiten duzu. Osa, igual momentuan ez, baina gero zu hori reflexionauta eta barnerauta pentsamendu aldatzen da eta nik ja ez dut polimaitasuna modu horretan ikusten. Azkenean, batzutan besteak kontatzeko duena entzutea eta bestearen lekuan jartzea nahikoa da begira aldatzeko. Bai. Aste honen ondoren, aldatu da, maitasunarekiko zeneukaten zuen ikuspegia, ze ondorioa ateratzen duzu guzti honetatik? Aste hau pasauta gero eta iratigaz egonda, esan aldote, beste mundu bat dekote irekite. Nire hau ez detrako, izen da oso interesgarri eta oso polita. Maitasune, nire iratik erakutzizte, ez da nik dekotena superbarneratute, da azkenien hori ikasketa bat dela, da plandoin bidala egunero azkenien. Zenba gauza dugu ondino ikasteko, da zenba gauza olako proiektutxuak egin da ikustarazteko. Lora bat izango bazen moduen, goiez zabaltzen, loria doia koloriak hartzen, eta goiez izeten... Zer garrantzitzu baden, errealitate ezberdinak ezagutzea, globala den kontzeptu hori maitasuna, globala den maitasun, kontzeptu hori hobetu ulertzeko. Etzako oso aberazgarri izan da, bai, jasonaten bizi izan duen egoerak, baina baita ikustia beste bibikotea bizi duena, ikasteko esan duena maiderrek, no? Ze abaniko ondia dakagun gure gizartean, eta ze gutxi ikusten dugun, no? Ze gutxi visualizatzen den, eta eskerrak, nik eskerrak baten dut benetan, eta ez da brotan, zenei, momentu batian, programa garratzen egin bitartean, eta programa garratu eta geho, planteatu ziten nahi galdera pilat, en plan, honea, en plan de, ostra, igual nik hau nahi dut bizi, edo ez, edo baina, zan duna, jartzia, baten
azalian edo ezagutzea hori, jonetzako da superaberazgarria. Ez que hori da, niretzat garrantzitsuena da, eta gehien ikasien dudana, da informazio falta hori gertatzen denean aurre iritziak sortzen dien momentua dela. Eta ze politza dan, maitasuna? Bai. Oso politza da, eta oso anitza da. Ze politza dan? Maitasuna. Maitasuna. Gazteak, eskerrik asko, programa honetan parte hartzeagatik, eta batez ere egin duzuen ahaleginagatik, maitatzeko modu ezberdinak ulertzeko egin duzuen ahaleginagatik. Datorren astean abia puntu gehiago. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, tio. Nahi nuke hemen pixkat gelditzea. Maitatzeko eta maitatuak izateko erak anitzak dira. Inori ez zaio gustatzen entzutea nor maitatu behar duen eta nola. Orduan, zergatik epaitzen ditugu besteen harremanak. Oraindik ere, maitasun mota batzuk itzalean jarraitzen dute, epaituak izatearen beldurrez. Inork ez du eskubiderik kritikatzeko ulertzen ez dituen maitasunera ezberdinak. Garrantzitsuena ez baita maitatzeko modua, baizik eta bizitza maitasunez betetzea. Adostasunez eta errespetuz norberak bere erara.